Konturatu alzarete zeinen garrantzitsua den musika bizitzan. Adibidez, pelikula bat, musikari gabe ze izango zen. Halloween, o Marrazuana, edo Titanic. Marrazua? Musioka. Ai ama, eskerrak, Marrazua, ursakonetara joan dan, zeatikan. Oidekoi, bildurra pasaetena. Eta gaur ez dugu Marrazuikan prestatu behar. Gaurkoan aragila prestatu behar dugu. Baina aldi berian itzeingo deun, zeinen garrantzitsua den musika bizitzan. Ze izango zan bizitza musiki gabe, azteko eta behin aspergarria. Zenek ez daga bestiola favorito ikan, Dano dakau, baten... Epa! Hemen gure tiburoia, Alberto jauna, ongi etorri. Artista zea, Bueno. Artista ondila. Bueno, gaina, zure bizitzan ze garrantzitsua da musika? Zengo zenun musiki gabe? Ba, nire bizitzeko modua da, ze esango dizut. Ni labani gabe bezala, ez da? Igual. Ni tromboia, zu labana. Bueno, eta tromboiakin sartu zea esku artean, baina hortaz gain, proiektu mordo azkazu, bai, ez da? Hori da, nire lana, Bilboko Orkestrako tromboi jolea naiz, baina bai gero, nire inkietu de guzti hoiekin, desarrollatu ditut proiektu batzu, Soñoren bidaia, Euskadi Obraz, eta urte batzu daramatzagu, eta beharrezkoa ikusten dugu, bat ere gure gazteentzako inspirazioa sortzeko asmoarekin. Ona, horrekin lortu gozu, gaina iten duzuen energiakin. Bueno, eta zukalden zemuz moldatzen zea? Gustatzen zait. Bai? Ez nahi zona, baina gustatzen zait. Bueno, gixago bat ingo deu, aragilana, eta gero pure patata ehar bat, batatana, eta aldi berian, gero joko zu pixka gehiago, ez da? Bueno, behar dana. Joko jau, ondo pasako deu, eta gero aragila jaten bukatuko deu. Bueno, lagunak eta Alberto ongi etorri, eta garatuko izuet pausuz nondik noabiliko gehan aragia oiteko garaian, bale? Hemen dakauna da, lepoko aragila, oso xamurra da eta kixatzeko oso ona gelditzea. Eta ingo deuna da, hemen txesartaian, olio pixka bota, aurren aragila katza eta piperra botako jau, markatuko deu, eta behin markatuta da honean, atea, eta bertan goxatuko deu, baratzuria eta bitipula hauek. Ondo goxatuta daudenian, ingo deuna da, aragila bertara bota bueltan, hemen dakau tomate murriztua, bertan botako deu, goxatuko deu pixkat, eta salda bota baino lehenuo, ingo deuna da bai, piperra hutsa dakau hemen, ketua eta gozua eta pikantia. Pixka botako jau bakoitzetikan, baina bota eta azeituan, salda bota berdeu, ez dela geho erreitea eta geho errepuntxu egatzen zaio. Erramuare bai pixka botako dio, saldeun bezala salda, eta hori gixatzen utziko dugu. Ondo gixatu arte, eta horrei lagungarri bezala jarriko jau batata puretxo bat. Batata ingo dugu erraz, erretik amostu, eta lehen da bizi uretan negozi. Behin egozita da honean, gero ingo deuna da zuritu, eta hemen dakau, baratzuri hautza, intxaur moskatua, esnia eta gurina. Horrekin krematuko deu, berrinduko deu, eta jarriko deu plateran oinarri pure patata pixiat, eta gero aragila eta bertan indako saltxare bai. Ados? Perfecto. Bikain. Hau esan da, lanian jarri biharkea. Ningotena da aragila pusketetan moztu, eta lagundu jazu adibidez batzuak. Hemendikan bosta lehola berkoitut, zuritu eta xerratuta. Bale? Esan dezu zukaldenek gustatzen zaizula ebitzia. Gustatzen zaiz. Zein da zure errezeta erreginako, ze prestatzen zu hor? Txokuan edo etxean norbait konbidatu? Etxean gehien bat.
Daneta gustatzen zait. Danetik emate jozu. Pandemian asko ikasi nun. Bai, Bai, asko ikasi nun, orduan horri bilintzan jotazu. Ogi egin zen bai pandemia, Ez, ogia. legami gabe gatu ginen da, Vale. Bueno, esan dezu Bilboko orkestan jotzen dezula, ez da? Hori da. Zenbat urte bertan ja? Ba, larogeita mazortitxik. 26 urterekin. Bai, Hasi nun lana, eta, Bai. bueno, eta ordundik, ja, antxe nabil. Eta, esan duen bezala, hemen tromboiakin etorri da. Hoi da, aizezko instrumentua, ez da? Bai, hori da. Jendea pentsatuko trompeta dala, o ez dakizera, zenbat aizezko instrumentu daude hor? Aize- Zera, trompeta da nauzila eta hor barrun adarrak daude, o... Ez, bitxu. Esplikatu guri ondo. Aizezko instrumentuetan daude egurrezkoak, deitzen dianak, Bai, txirula adibidez. adibidez. Vale, adibidez. Eta vale. gero dauz metalezkoak. Vale. Tromboia, trompeta, trompa tatuaren bezala. Vale. Gero saxofoia ere, sartzen da egurrezko instrumentuetan, baina claro, metalezkoa da ere. Vale. Baina dukate bokila desberdin bat, horre peletina batzu dauzkate. Eta horrek egiten du egurrezko familian sartzea. Ja, horre Hor daka daude- txirula dakan bezalako la... Antzerako, bai, zerbait. peletina dira, bai, baina gero fagotak, oboeak, klarineteak, Bai. eta flauta ere, claro. Hori edia haize egurrezkoak. Vale. Eta gu metalak gala bai. Metaleskoak, vale. Eta, adibidez, orkestan, Bilboko orkestan, zenbat instrumentu daude hor aldi berian jotzen? Ba, Bilboko orkestra, edozein orkestra bezala, sinfonikoa, Bai, edo filarmonikoa, daude biolinak, Bai. egoten dira, ba, hor, talde hundi bat, biolinena, gero daude biolak, da biolina bezala pixkat hunditxua ba, bai, biolontxeloak eseritxa jotzen dana, Vale. eta gero kontrabasua hori handia. Hori jazz munduan ere egoten dira kontrabasuak. Eta horiek izaten dira orokorrean arizko instrumentuak. Eta gero, ba, egoten dira flautak, oboeak, fagotak eta klarineteak egurrezko instrumentuetan, eta gero metaletan trompak, trompetak, tromboiak eta tuba. Eta gero baita batzuk. Bai, asko gara. Normalian izaten dira orkestrak 100 pertsona inguru ibiltzen geha. Batera jotzen, ez? Eta gero arpa ere egoten da, eta Vale. gero noixian bai, gero repertioaren arabera, bai, bueno, pianoa egon leike, batzutan organoa sartzen da, bueno, Una. Horren, Ni horietatik literatura. danetekan bakarra segi jotzen, arpa jotzen segit. Arpa jotzen, Bai, nik- hotxegatu nau. arpa ikasi nahi nuen, txikitan. Bai, Ni aitak akutzi zin hori. Aila, etxo. Ondo, egia esan, nik beti asko gustatu zen, baina belarria peatuta azka bata bestia. Hori irakasleak, musikako irakasleak esatik, zu belarria bata bestien kontra peatuta azkazuta, hori pixkate ikasitea, baina barrutikan pixkatea eman bihar da bai, ezta? A ber, musikaz disfrutatzeko, Bai, musika klasikoan batez ere, hori ez, daukagun egoten dan informazio guztia, irakurri ezkero, hori da pixka kultura, ez? Azkenean, hori desberdintzen gaitxu adibidez, ba, bueno, daukagun informazio guztia sinfoniko baten, ez? Kontzertu sinfoniko baten, ez? Ba, bueno, gero eta gehiago ezagutu, ba, azkenean kuadro bat ikustea bezala da. Baten bazala kuadro bat ikustea, eta batzuk ulertzeko eta bestia ba... eta jakitzen badezu adibidez Gernikako Bai. kuadroa ikusten badezu, zerri buruzkoa dan, daukazu ikuspuntu bat. Ez baduzu ezer ezautzen igual beste idea badaukazu, ez? Musikarekin pixkat hori gertatzen da, ez da? Claro, dakizunien ja beste gauza batzuk harrapatzen duzu, Hori da. ezta? Baina disfrutatzeko... Janakin bezala, ezta? Azkenean Hoxe da. gu jatetxe batea gutera nien, da hor kritiko jartzekea, eta gauza batzuk harrapatzen da bestia, baina jan da gustatzen bazai, gustatu ite zait, después gustatzen zait gustatzen, ezta? Zuena zailagoa da, ni ustez. Bai, bestienan beti zaila izatek eta... Bueno, kirolakin eta gastronomiakin da arloekin bezala jende guztiak asko daki, gero Bai, zenba bai, jakin bai. duten ez dakit, baina... Bai, asko gertatzen, eta jendeak, hoi da, gaur egun gehiegi daki, eta gu askotan gure etxen sartuta dote gehala, jendek leku gehiago dastatzen ditu gu baino. Bai, hori. Bueno, eta bertan, esan dezun bezala, ibiltze zeatea alde bati bezala, edo leku baten jotzen dezu beti. Guk Euskalduna jauregian egiten Euskalduna duguna. jauregia, bale? Bai, gure orkestrako sedea bertan da, Bai. eta gero bai, egin izan ditugu jirak, kanpoan nik egon, orkestrakin egon naiz urte hauetan, ba, San Petersburgon egon ginean, Japonen bi alditan, eta Omanen ere egon gara, opera bat egiten, eta azkenean, bueno, betek egoten dira salidak, ez? Eta bidea jatzeko ere balio izan dizu orduan, ez da? Bueno, zaila da, mugitzea orkestra bat, azkenean hor pertsona asko gaude, gero instrumentuak ere mugitu behar dira, eta instrumento handia, ba hori ez, hori garraiatu behar dira ere. Baina, bueno, bai, egoten dira. Gaina, ona da. Orkestra bat ere bizitzazko ematen dio, ez? Musikariari, batez mugimendu horrek, ez? Bizitzeko, azkenean bizitzeko modu bagar, da, musikaren mundua. Eta adibidez hor, orkestan esan dezun bezala, 100 lagun justretxeatela, hoi dena moitzeko lana izangoa, ez da? Azkenian, Claro, dana martxan jartzeko. orkestraren munduan ez dago bakarri musikariak, hori da, edo zuzendaria, ez? Hori da ikusten dana.
atzean administrazio badago, organizazio badago, zuzendaritza badago, eta hori dana koordinatu behar da, ez? Hor ere lan asko dago, eta lan garrantzitsua da, noski baiet. Kale, hori futbolista bezala, ikusten ditu futbolista jolasten da entrenadoriakin, baina horratzetik lan asko dago, ez da? Hori da, ba ez da bakarrik, eta musikari atzean ere, ez? Hor lan asko, ordu asko ikasi behar da, dedikazio handia da. Baina bai, bueno. Eta zu tromboia, nolatan harrapatu zen tromboia eta hasi zinean tromboia jotzen? Ez ja etxetikano zeo-zeba zetorren edo? Ba, egia esan ez, Joseba. Nik hasi nintzen, instrumentorekin, joan nintzen, familia asko eta aurra asko eta deskatxo asko bezala, ez? Joaten dienak, musika eskola bada, herriko musika eskolara, ero konservatoriora, ikustera, daukazu ideia bat zer nahi duzu. Nik ez daukate familia niño aurretikan musikara dedikatua, ez? Eta ni nahi nuen eskusoinua jo, ero arpa. Eta nik arrazatekoa naiz, eta bertan arrazate musikaleko eskolan, musikalen, arpa ez zegoen, eta soinuan jende asko zegoen. Eta, nik orduan befuguren jolasten nuen, eta nik ez neukan musika bai, baina, amak sartu zidan. Eta ez neukan ideia bat besta oso itxia, ez? Eta esan zidaten, hau, hemen jende gutxi dago, eta hau tromboian sartuko dugu. Orduan tromboia, gaur egun jendeak gehiago ezautzen du, baina esen oso ezaguna, arrasaten. Eta, tromboian sartu zidaten, eta horri bilintzen. Horrela zinintzen. Nahi gabe. Eta gero ezin atea. Eta gero ezin atea. Hoxe da. Ondo, Alberto, ondo. Eta, esan duen bezala, hor ibiltzezea Bilboko orkestarekin alde batetik bestea, baina, zaude hor buru belarri beste proiektu batekin, ez da? Bai. Hor hasi ginen, nita emaztea, batez be alabak egin nitzunean, oin 14 urte, soinuaren bidaiaren proiektuarekin. Hori da. Zer nahi du esan? Zer da soinuaren bidaia? Zertan handaza horrek? Nik ustot soinuaren bitartez, azkenean jendeari heltzeko modu bada, ez? Espresatzeko modu bat, eta hor ibilbide badau, ez? Konexio badau, ez? Eta azkenean horrek bide bat ematen dizu, ez? Hori da pixkat proiektuaren izenaren oinarria, ez? Soinuaren bidaiak ematen dugu, hor asko instrumento desberdinak sartzen ditugu, arizko instrumentua, nire emaztea biola jotzen du, ere orkestran, orduan biok hasi ginen, eta batez be, ja txikitetik betik eukidet inkietude asko, arlo hortan, ez? Gauzak egiteko orduan, ez? Eta ikasteko, gaur egun gaztea daukate mobila, daukate informazio asko, baina gure garaian asko topatu behar zan. Moitu behar. Eta, betik izan dut inkietude guzti horiek, ez? Eta, horrek urteetan zehar mantendu dut, eta batez be, gure helburua batez be zan, gaztetxoei, eta baitza profesionalekin, gaztetxoei inspirazio bat sortu, eta, musika egiteko beste aukera bat eman. Ni tromboia jotzen dut. Ez da oso ezaguna. Eta batez ez da arrunta ere, ez, no? Ez da arrunta hori, eta ematea, adibidez, jotzea, arizko instrumento, piano, eta holako instrumento desberdinekin, ez? Bandako mundutik aterata, horrek ere, erakarpen batek dauka, ez? Eta, hori zan bizkate ideia basikoa. Eta, gero esaten dizunean, adibidez, banda batekin, ze musika mota jo alda? Danetik alda jo? O klasiko izan behar du? Klasiko oinarria da beti, ez da? Izan da, behintzat, o ez dakin astuta nagon. A ber, gaur egun, beti da nik, ez? Musikarekin, musika oso zabala da. Orkestrak egiten dugu gure kontzertu sinfonikoak, eta gero badauzkau gure programak ere, adibidez, ura bere bidean, hain ezaguna da Euskal Herrian, ez? Gure Bilbon egiten dana, Bilboko orkestak ere parte hartzen du, operak ere egiten ditugu, eta gero, esan duzu bezala, pelikulako musikare jartzen da, eta teknologiarekin askaldatu da, baina lehen egiten oso naturalki orkestrekin, ez? Gaur egun ere, egiten da, Azkenean naturaltasun hori teknologiak ez du ematen, ez? Eta orduan, egon dira baita proiektuak Metallicarekin, Scorpionsekin, ez? Talde heavy eta munduko hauekin ere, egin dira proiektua sinfonikoak, eta oso nahiko txukuna gatu dira. Eta, Alberto, esan dezuna pelikuletako gauzak, eta egin aldezu pola pelikula berezien baten ola musika sartuta guk ezautuko dauna, seguru aski. A ber, guk Bilboko orkestak grabatu izan du lan pelikularen bat. Zipizape, Fernando Velázquez jarri zuen egindako musika, eta besteren bat ere, joan egin goratzen da, baina egin ditugu gauzak, bai. Eta gero errak, zan behar pelikula ikusi da, eta atzuek entzun dago, Espirintze bada, espirintze bada. Bueno, hemen txe indeuna da, lehendabizi aregila ikusi zuen, gorritu dugu alde guztiak digan zaporek eta barrun gelditzeko, hemen utzi duen sustantzia eharra izangoa, hemen geho barazki goxatu eta bertan goxatzeko gainuntzeko historiekin, baina lehendabizi jungo gea, urrengo reportaia ikustea, bale? Zehazki jungo gea Iturrama erretegira eta ea gaurkoan ze prestatu duen. Guantxe gaude bueltan.
Eguerdion, Joseba, Aingeru Mendiola naiz, Iruñan gaude, eta ongi etorri Iturrama erretegira. Iturrama erretegia duela bat 40 urte hasi zen, gure familiak duela bat 12 urte hasi zen gestioarekin, eta orain nire garaia da, ez? Nire gurasoak alde batera pasa dira eta, gestioa nire esku dago. Ni parrian nago bereziki, sukaldari bezala ere bai, eta gero eguneroko gestioak nik eramaten ditut ere bai. Gure erretegia ospital inguruan dago kokatua, Nafarroako unibertsitatearen ondoan, eta kokapena guretzat oso garrantzitsua da, eta Iruñako erdiko zonoetik oso gertu gaude ere bai, ibiltzen 5 minututara edo 6 minututara. Gure eskaintza produkturik hoberenak hartzea da, gure bezeroei erakustea, arraia, aragia, urdai azpiko, iberikoa, merkatuan dagoen eskaintzeriko berena gure bezeroi ekartzea da gure helburua. Gure eskaintza karta da beti, eta arrazoia da ekartzen dugulako merkatuko produktorik gama altuena, eta hori prezio dauka guretzat eta jatetxera etortzen den edo nolentzat ere bai. Eta tratu oso familiarra edo oso gertua bai. Gure bezeroak auzoko jendea da edo Iruñara etortzen den edo zein pertsona, oso zabala da gure bezeroa bai. Erretegiaren aurkezpena bukatu ondoren, pasako gara sukaldera eta aurkeztuko dizuegu prestatu dugun errezeta. Gaurko errezeta zurmuina dotuetanoa parrian da eta bere gainean stick tartar bat prestatuko dugu. Normalean erabiltzen dugun haragi mota stick tartarrerako guaiu arrasarena da ematen digun texturarengatik. Lehenengo hasiko gara tuetanoa de zurmuina parrilan saltzen. Gure kasuan 2 parrilla mota ditugu, parrilla irekia edo klasikoa eta ikatsalabea, eta erabiliko dugu azken hau tuetanoa edo zurmuina egiteko. Gero bestaldetik, zurretik aterako dugu haragia, guaiu haragiak ematen dion berezitasuna da oso haragi suabea dela, textura oso egokia dauka, eta osagai ezberdinekin lortzen duguna da haragia maseratzea edo nolabait esan alineatzea ere bai. Eta mundu osotik ekartzen dugu haragia, Japonetik guaiu nazionala ere bai, Australiatik guaiu, Beizarrak Euskal Herritik ere bai, Aliziatik, Portugaletik, gure eskaintza oso zabala da. Ekartzen dugu pieza osoa, lomoa edo txuleteroa, eta guk labana eta txarekin mozten dugu egunero. Eta gero hasiko gara osagai ezberdinak gehitzen, Arrautza, alkaparra, pepinilloa, gure saltsa sekretua daukana mostaza, soia, tabasko pixkat, salsa perrins, eta bukatzeko gatza pixka bat ere bai. Betidanik egin dugu stick tartarra, baina saltu dugu azken aldi honetan kartan tuetanoa. Arrazoia da, behiaren femurra da, ezurra erditik moztu egiten da, eta parrien saltzerakoan askatzen duen kolagenoa, kontraste hori haragiarekin edo stick tartararekin oso gozoa da. Stick tartara bukatuta daukagu osagai ezberdinekin nahasia, eta hurrengo pausua izango da aro batera pasatzea, eta ondoren tuetanora pasatzea, eta kontraste hori gelatina edo kolagenoa eta gure haragia oso nada emaitza. Ikusi duzu zenolako platerrak egiten ditugu Iturrama erretegian, hemen Iruñan gaude, Iturrama auzoan, eta olako plater espezialak probatu nahi balin badituzue, hemen nengo gara zuen zain. Mila esker eta laster arte.
hau paingeru eta gora indezuen estik tartarroi aragi eharrakin, egila esan, Zu gordin txalia eta baltzea, hola, aragila gordini, garraia, xuxi, taulako eta gustatzen zekizu. Ni ikusten duzu bezala, dauken pintarekin imaginatu Dana barroa, nike bai. Egia esan, eharra itxura, zelleku eharra, eta esan duzuen bezala, goxatu eta jarraitu goxatzen. Gu gurian jarraitzeko, hemen daga bolilua, esan duen bezala hor sustantziakin, batzu ja jarraitu guen pikatzen, eta ni tipula zuritu eta pikatukoet, eta hasiko gaia hemen barazki goxatzen, gio gainuntzeko osagaia botatzen juteko. Bueno, leheno esan dezu, proiektua, indezuena, hor, soinuaren bidaia, ez da, ikusi diska eta guztia eskazuela. Leheno aipatu ezu, nola sortu zen duten, baina sakondu pixkat zertan ibiltze zaten, baki gauza desentea, adarraz desentea eskazuela eta desente gauzetan ibiltze zaten. Bai. Bueno, soinuaren bidaiaren barruan, elkarte bagara azkenean, ez? Eta, elkarte honekin zer egiten dugu, dauzkagu produktu desberdina, modu baten esateko. Daukagu boskote bat, arizko leukotea tromboiakin. Azkenean tromboia da, oinarria, pixkat, nexoa, ez da? Beste instrumentu guztiekin. Daukagu hirukote bat, biola, piano eta tromboiarekin. Eta gero daukagu baita programa didaktiko bat ere, eta orain txasiko gara soinuaren bidaia gaztetxoekin ere lanean, gaztetxoi aukera emateko gurekin jotzeko. Eta gero beste produktu berezi bat ere badukagu Euskadi Brass taldea. Bertan, bai, hori da, bertan, Euskadiko Orkestrako, Bilboko Orkestrako, irakasle, Euskadi mailan doden irakasle metalizko instrumentuekin bakarrik egiten da, Euskadi Brass. Eta, hor parte hartzen ditugu, ikasleak ere gonbidatzen ditugu, goi mailako ikasleak gurekin jotzera, aukera emateko, ez? Batez be, ezagutzera emateko. Baita gaztetxuk eta bai horri ikusteko. Hori da. Eta, eta soinuaren bideekin, gure apostua da, soinu berriak topatzea, eta batez be, kreazio berri garrantzia ematea. Zer dira kreazio berriak? Literatura berriak. Guretako nahiko kompositore egon dira, gure piezak idatzi dizkigutenak. Eta balorean pixkat hori jarri, ez? Ez bakarrik gaztetxoei beste modu bat, musika beste modu baten egiteko aukera ematea eta erakustea gurekin jotzea, eta batez be, literatura berri hoiei ere garrantzia ematea eta balorean jartzea, ez? Eta hor, gu kontzertu guztietan, musika berriak jotzen ditugu. Berriak entzungarriak, entzungarria dienak, Eta, esan dezun bezala hor ordun sormena eta nola egiten dezue, adibidez, zuek ze egiten dezue, bakarrikan ja hartzen dituzue sortutako kantu eta joten dezu, o zuek bai sortzen dituzue abesti berriak eta dena hor bertan? Guk egin bat interpretea gara. Horrek ez du esan nahi, moldaketak... Aktoreak bezala, ez da? Batek itoia jartzeu eta zuek aktore lanak dituzue. Bueno, azkenean instrumentaren bitartez espresatzen gara, soinuaren bitartez, ez? Aktoreak, hitzak dozkate eta guk soinuakin egin behar dugu. Baina azkenean, historia badago beti kontatzeko, ez? Beti dago zerbait, emozio bat transmititzeko. Orduan, horregatikan oso garrantzitsua da instrumentua kontrolatzea. Eta batez be, gaztetxoei, eta batez be musika klasikoak dauzkan ezaugarriak balorean jartzea. Azkenean gure gizartean, gure inguruan musika klasikoak ez daukan bestean besteko engantxe ero indarra, ez? Nundak hain beste indarra, nundik adagan daura. Pizka neharrez hazien, ez hain emozionatu, baina tipula txiki den nahi eta potentziak indago tipula hau. Aberren ezen bilatza mozten guen, azkenean, Europa mailan beste tradizio badago, ez? Euskal Herrian adibidez, asko bizitzen da kantua. Koroa eta bestea, eta hori asko gustoko da, ez? Batez be Gipuzkoan ere, ez? Bizkaian ere, orokorrean Euskal Herri osoan, baina adibidez orkestra batek ematen dituzten aukera gaztetxoei, elkar batera jo, eszenatokira batera urte instrumentoa dominatu, beste hizkuntza bada azkenean, ez? Eta gauza guzti horiek gaztetxoen formazioan oso garrantzitsua dira. Zer gertatzen da, orkestra proiektu handi bada. Eta orkesta profesionala dauz, badude gazte orkestak ere, Euskal Herrian baduzkagu ere. Eta, azkenean horretan aritzea eta gu profesionala garenak, gure azkenean granito da arena, esaten da bezala jartzea, lagungarriak izateko, uste dut oso beharrezkoa dela. Eta batez be, erakustea musikaren bitartez zen gauza lortu ditzakegun. Eta dauzkan ezaugarri guztiak. Izan gaina musika hizkuntza mundial bat bezala esango gunik dela, ez da? Noski baietz. Gertatzen dana, asko hitz egiten dugu kultura, gure kultura, eta baina musika klasikoak ez tokan beste... Ez du bere lekua topatzen oraindik, ez? Izango nuke nire esperientziaren bitartez. Zergatik esaten dut hori, adibidez, hezkuntzan, musikak ez toka garrantzia handia.
Asignatura horrek, ez? Ja, egiten da, ostial arratzaldetan, da ordu betetxo bat, eta izango baliz bezala hola ondo pasatzea. Ondo pasatzea. Ja. Eta txirula joatzen dezu, eta, bueno, nik abi esperientzia dukidet, ez? Alabekin. Berak, kontserbatorian nire daude, kirola egiten dute, baina baita kontserbatorian daude, ez? Eta normalian, ba, bueno, horrek egiten dute ja urte batzukin, bueno, ematen die aukera, ba, optatiboak diena, ba, bueno, musika egiten duenari, ba, ematen diote aukera hori. Baina, gertatzen da, ikastoletan, ba, musika gutxik eskatzen dutela, optatibo bezala. Eta eskatzen danean zer egiten da, erakusten zaie musika, baina ez zaie erakusten jendeari musika nola entzun, zer entzun, eta bizka deskribatu entzatzen dezuna, ez? Azkenean gozoiek ez egiten, eta nik uste dut hor lan bat egiteko dagoela. Eta guk, soinuen bidaiarekin bitartez, ba, bueno, hori da gure helburu bat ere, ez? Ba, hori adibidez, etorri zan txapas handila, eta beak piano erakustezun, eta animadakit eguarditan doain erakustezula piano nahizunai apuntatu. Eta irukatu apuntatzezian, laukatu bi, eta geho, bai, geho futbolea eta bestia, eta tanak apuntatzea, Baina, emateu musika eta kostaite zaigula, ez da? Batzutan, igual arratzaldetan da apuntatzeu baso esan duzu bezala musikara, baina gurasok eta gustatzen zaioelako, eta bar, geho, maitasun hartzen du, ez da? Juten danak, baina... Azkenean, kirolaren inguruan komunitate bat sortzen da, esan duzun bezala gurasoekin, ez? Baina musikarekin azkenean bilaltzen dituzte seme alabak konservatoriora, hor dauden bitartean hor gauzak egiten daude, ez? Ez daude beste leku baten. Eta hori ez dago ondo planteatuta. Osea, nik uste dut horrez lan badagoela egiteko, kristona, eta, bueno, nik gure esperientziako hori esaten digu, ez? Ni bintzat, urte asko daramatzat, baitza hezkuntzan, musikarekin bitartez, baita interpretazio munduan, eta, bueno, hor ikusten duzu, lan bat egiteko dagoela, eta, bueno, soinuen bidearen bitartez lagungarriak izan bagitezke, horretan arituko gara. Eskerrik asko. Eta zuk adibidez, musikaria o gaztetxoko musika energia hori sartzeko, zerrekin hasi berdu ikasten? Zeratik, batzutan nik ikusten dutena da, niretzako behintzat, instrumento asko oso zaiak dira jotzen. Eta umeak nahi dute azkarrik ikasi gauzak, ez da beti, eta horren egoskorra izan behartzea pixkat, ez da? Bai, hortaz daukatzu arrazoi dut, gaur egun gehiago, Bai, ez da? Gaur egun nahi dugu pinpan. Bai, atzoako, ez biharko, atzoako, ez? Bueno, hori, poliki-poliki. Ez dakit oinarria izan behar du solfeotxo bat, o izan behar du ez dakit, o igual txalaparrekin hasi behar dugu, lasaiago, ez dakit zerrekin hasi behar dugu. Ez, azkenean, musika irakurtzea eta ulertzea beharrezko da. Oso lagungarria da. Solfeo bat ikasi, eta bentsa oinarria ikasi, edo... Depende zen nahi duzun egitea. Noraino heldu nahi duzun, ez? Badago jendea, oso talento asko daukatenak, igual ez dutela egiten dituzte gauza simpleagoak, eta horrekin nahikoa daukate. Adibidez gure munduan beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Musika irakurtzea eta ezagutzea. Gero, zaila, gauza guztia bezala. Azkenean ordua dia. Inda. Ordua dia, pazientzia, dedikazioa, disiplina, gauza guztia bezala gaur egun, ez? Oparituta ez da etortzen, normalia. Baina igual esango zenun, igual erresago etxea eskun soinuakin zuzenian. Aurrena panderua hartu eta igual panderuakin. Ez den nahi gutxi ez ditu ez panderua, ez txalaparta, ez dakit, baina igual xumeago hasi behar da, eta geho txirriki txarrak aurreak agun edo... Normalian, aizesko instrumento jotzen du nahi aizesko zerbait egirazten da. Ja. Gero, perkusio jotzen dutera, igual bai, izan daiteke, ez? Gero, baitza folklore mundura zoazen, ero konservatoria eta nahi duzu beste goi mailako ikasketak egitea. Depende, ez? Norberen arabera izaten da, zen nahi duzun, ez? Musika zure parte izatea, zure bizitzan, eta aficionatu bezala, ero amater bezala, ero profesional izan nahi duzun. Osea, gero hor joatze zara bidea egiten, ez? Eta esan duan bezala, Euskal Herrian badago musikarako maitasuna handia, baina batez be hori, ez, amater munduan. Eta profesional munduan gero eta Euskaldun gehiago gaude, baina oraindik esan duan bezala... Bondikan inbiar da lana hor. Bultzatu behar da. Eta egia zen, zu arraseala, egia zen hor, bai, hor Gipuzkoan arrasate Bergara, hor musikero asko dago, ez da? Bai, hor afizio asko dago. Bergaran beti denek izan da, eta arrasaten be, bai. Ni gainera hasi nintzen oso gaztetan, Oso gaztetan eta arrasate musikaleko orkestrarekin. Eta hor, imaginatu, Joseba, ensaiatzen genuen, ostiral gauetan, larun bat arratzaldetan eta igande goizetan. Imaginatu gaur planteatzen badezu familia batzoi hori egiteko. Eta ni futbolan jolasten nuen, gainera. Nik 3. mailan jolastu izan dut, arrazaten. Futbolari izan naiz. Eta dana ustartzen zen duen. Konpaginatzen duzu. Baina hori, azkenean disiplina eta gogo asko behar da. Eta laguntza, eta familien laguntza. Laguntza, talde batean moitu eta beste ondo, eta gainean egon, ez da? Hoixe. Eta zuk adibidez izan desuna, zu hasi zinean familiko lehendabizikoa hau iten,
baina gero dakit familiko batzuk jarraitu dizuela, ez da? Bai. Anaia daukat, orkestako zuzendaria. Gaztia da, zure nahi gaztia da? 5 urte gaztea, eta Korean bizi da, Seulen bizi da, Seul onduan bizi da, ja urte matzut dara matza kanpoan, eta gero daukat beste lehenguzo bat, Nafarroako orkestran ere tromboia gaina jotzen dute, biak, Biak tromboia jotzen tromboia ere, ni bezala. Ni izan naiz, eta 5 urteko diferentzia euskau, eta gero beste lehenguzo bat ere badukat, berak ere tromboiak ere zizan, gero ja, irakaskuntzara joan zan, beste arlo batera, baina, azkerian horrela egin dugu. Izatea, egia esan niretzako nire anaiak, nire askatan anaiak ere bai, 10 urte zarro, 9 urte zarro, 3 urte zarro, eta oie, zure ikurrak dira, azkenian, ez da? Anai zarrakiteuna oso garrantzitsua da, Noski. Nire guain ume txiki bat eukiet, eta seme zarrakiteuna bestia hor di, atzetik hor berdin egin nahian, Dipozira nahi antzako eta nire lehen guzamentzeko referentzia bat igual izan naiz. Gero, kriston karrera egin dute biak, kanpuan ikasi dute, gaina doktora atara dute baita, eurak ja, ez da dute, bakarri lizentziatuta, doktora egin dute. Baina bai, azkenean diferentzia urte horietan, nik adibidez hori ezin den nire alabekin izan, zatxik, birkia dia, orduan esan guztazuzuk. Launak, hemen ingo deuna da, itxoin, tipula, eta baratzuria pixa gehiago koloria hartzia, gio sartuko jo gainuntzeko osagaiak, eta bitartian jungo gea mandu bizarrea. Eta zeituen gaude gueltan, guantxe gaude. Apa Joseba, eguerdion guztioi, Gariko Itzaiesta etxaniz naiz, eta gaurkoan Gipuzkoako Goi-Gierrin itsaso udalerrian mandu bizar etxalde agroekologikoa erakutsiko dizuet. Bertan, behi haragi ekoizpena egiten dugu. Nere kasuan, ni donostiarra naiz jaiotzez eta nere gaztaroa Donostian pasa nuen ikastolanan ibilintzen, baina umeetatik beti gustatu izan zait baserri eremua eta landa eremua, eta astebukaeratan eta jaiegun eta oporretan beti mandugi gainera etortzen nintzen. Orduan, beti izan dut onerako zena, eta ja buru belarri 2000 urtean hartu nuen baserri honen gidaritza, osabazenak pasazidan, eta bai osabazenaren gandik eta bai amonalzenaren gandik hartu nuen esperientziari esker, gaur daukagu, hemen atzean ikusten dezuten, behi tropa ederrau. Nik ezagutu nuen lehen etxaldea, osabak eta amonazenak kudeatzen zutena, esne behietako baserri bazen. Beti, gaur egunko estiloa 10 buru inguruko etxalde bat, eta bere garaian kooperatibara saltzen zuten esnea. Eta gero nik hartu nuenean ustialdekoa, Suiza arrazatik, gaur egun daukagun Txarolesa arrazara egin genuen aldaketa. Ezagutu ditudan behi arraza desberdinetan, 10 onena Suizak izan dira. Eta ez daukat dudazipitzik ere. Daukaten amatasun zena eta ekoizteko daukaten esneko bopurua kontutan izan da, oso ama onak dira. Baina horrek ere, nire kasuan eragozpen handi bat zeukan, ze nik baserrian egiten dut lan, baina baserritik kanpo ere bai, joaten naiz bulegora lanera. Eta Suizar arrazako behiak, ekoizpen mistora dedikatzen den arraza bat delako, hau da, bai esne ekoizpena eta bai haragi ekoizpena, txala jaio eta lehenengo hilabete terdian esne golpea handia izaten duenez, eskatzen du, bai goizez eta bai arratsaldez, txal horrek edaten ez duen esnea jetxi behar izatea. Eta nire kasuan, non etxetik kanpo ere lan egiten dudan, horrek denbora asko kentzen zidanez, autua egin nuen haragi joera duen arraza batera, eta kasuan Txarolesa arraza izan zen hautatutakoa. Jatorriz Frantziako arraza bat da, eta bere kualitate nagusiena da alde batetik haragi ekoizpenari begira egiteko gaitasuna duela. Egia da, ez dela esne produkzioan oso handia, baina amatasun arlotik ere kualitate oso positiboak dauzka, eta rustizidade aldetik ere bai. Ikusten dezuen bezala, behi hankamotzak dira, Gipuzkoako Goierrin gaude, mendi aldean gaude, 500 metrotatik gora, eta hankamotza izateak bere abantaiak baditu aldapatan larrean ibiltzeko. Oso ondo amoldatu dira Euskal Herriko txoko honetara. Momentu honetan, ikusten dezuen bezala, hemen 11 ama daude, eta 7 txal daude momentuan beraien amakin. Ekoizpenari dagokionean, txala jaio eta 10 bat hilabete arte guk txalak 10ekin izaten ditugu, 10 esnea edanez,
eta larrean eginez. Azken finean, ekoizpen ekologikoa dugu ardatz, eta hor, bai, bermatzen saiatzen gara alde batetik animalien ongizatea, eta hori ezkontzen ingurumenak, naturak berak ematen dizkigun baliabide eta bere osasunera begira ere. Eta txalaren azken hilabeteetan amangandik apartatzen dugu eta ikujuratzen hasten gea. Eta ikujuratzen haste horretan, jaten dituen etxeko bazkez gain, pentsu ekologikoa ematen hasten gara, eta jolasten dugu pentsua eta bazka. Baina haratago goaz, agroekologian ekoizten dugu, eta horrek esan nahi du lantaldean ere egiten dugu lan. Guk Goierri mailan 6 baserritar agroekologiko talde bateko kide gara, Goieko Haragia izena du, eta talde horri esker saiatzen gara gure 6 baserriak tamainoz txikiak direnez, albezain produktu disponibilidadea handiena ematen bezeroei. Gure produktu aurkitzeko modu desberdina daude, betikoa, etxez etxekoa, hau da, gure baserrietako ateak irekita daude eta gustu handiz gainea hartzen ditugu bisitak. Horretaz aparte, taldean, Goieko Haragian badaukagu webgune bat ere, eta izan webgune horretan azaltzen den e-maila bitartez edo bertan azaltzen diren telefono bitartez ere eskaerak bidera litezke. Eta horretaz aparte baita ere, gure salmentaren beste zati bat, urteen poderioz indartzen doana da alde batetik. Ekologikoan sinisten duen eta militantzia puntu handia duten ostalariekin egiten dugu lan zuzenean, eta baita ere jangela kolektiboetan ere hasi gera gure produktua zabaltzen. Debagoienan ere indajan esker hasi gera, Bergarako Fagor Ederlandeko jangeletan gure haragi ekoizpena bertaratzen eta bertako menuetan barneratzen. Iritsi da, amaiera, eskerrik asko gaurkoan aukera emateagatik, gure famili proiektu honen berri emateko, Mandubizar etxalde agroekologikoa. Hemen txeari naiz, zezena masajeatzen, hauek ere mimoak behar dituztelako eta eskartzen dituztelako. Eta nahi duzen arte, gure etxaldeko ateak beti irekita daude, eta benetako haragia, osasuntxua, bertakoa eta ekologikoa jateko gogoa baduzute, etorri Mandubizarrera. Mila esker, Joseba. Aupa Garikoitz eta olako abeltzain gehiago behar dituko leku beharra, Ze itxura txeko roiek eta zezenak eta ai ama. Eta ze proiektu polita dagazun, eta esan desun bezala, gehiago nahi dunak ikasi, bertara jun, goxatu, eta haragi hona nahi dunak bertara ditu. Eskerrik asko, gora intzigiri, eta iranaia bai. Aupa, ahí estaz. Bueno, gurean jarraitzeko behitu hemen, Ze mermela da indeun, tipula eta batzu jakin ondo goxatuta. Bueno, hemen Alberto aizaigu, txukuntzen, batata, ondo egosita dola, eta guain sartuko gor batzuri ja, hemen hautza, hemen intxaur moskatua, esne pixkat, eta sardezka batekin ningo dugula puretxua, bale? Eta hemen behitu, esan dizutena, ai ama, marmela da indeun, honekin, hau, egozertako, Pintar. Iarra, ogitartien sartuta, gatza potoluekin jateko ere bai. Bueno, hemen ingo deuna da, guain, haragi jabota, bueno, eta gainuntzeko osagai guzti bota, eta gixatzen utzi behar dugu. Eta hauako benun, eltze askar baten, sartu dena, 40 minutu hola, 50 minutu, edo bestela hemen, subaxuan, pare bat ordu, bi ordu terdi, 3 ure bai, hola, eta xamurra honian ja prez jateko. Bueno, hor, ze topatuko dugu disko horietan? Musika zoragarria. Musika zoragarria, hori garbi dakat, baina ez dakiz zenba kantu, zuek indakuak dian denak, edo nundin doa moldaltuko zuen. Bai, bitxu, lehoko diska 2015 egin genuen. Bai. Horra ziginan, ja proiektuarekin, hor sakondu genuen ja ideiak, eta bueno, horra ziginan proiektuarekin. Igarrena 2018an. Eta lehenengo bi diska horiek, pieza desberdinak grabatu ditugu, esan dudan bezala disko laukoteakin, pianoekin, txistuer erabile dugu, eta gaina bertan txistuerekin eta beste pieza batzukin erabili ditugunak, adibidez urte horietan, Soinu Magikoak, Toti Martínez Lezea, laguna eta idazlearekin, Soinu Magikoak sortu genituen baitxa, Soinuaren bidaia dantzan ere sortu genuen, Arkaitz Mendoza eta Nagore Las Cuevas dantzariekin, eta hori egin ditugu gauza desberdinak. Eta hori izan dira lehenoko dizkei, emozio desberdinak sortu ditugu, musikaren bitartez. Emozio desberdinak jarri ditugu. Eta gero ja, 2021an, grabatu genuen topaketak dizka.
hor ja ahotza sartu genuen, eta bueno, baitza komposizio originalak ere, guretako idatziak, eta hor, pixkat desberdina izan zen, zaitxeko hori ez gintuen ez txistua sartu, eta beste instrumentuak sartu. Hor egin genuna bakarri da, tromboia, trompeta basua, da trompeta bezalaina pixkat handixaua, eta gero, tromboia altua, pixkat txikitxoa ere. Gehiago sakondu genuen ja musikarekin gehiago sartu ginen. Eta azken diska oraintxe egin deu, 2024an, Euskadi Brassen diska. Hor bertan, Euskal Herrian lanean, profesional munduan lanean gabiltzan musikari, metalezko instrumentoko musikari asko, parte hartu genuen, eta bueno, hor gure 10 urten laburpen bat egin genuen. Ona. Eta, horiek adibidez, kontzertoketa jotzen dituzunean, diska berdin egiten duzue, o ja aurrenengo diskatik jende ere bai kantuak eskatzen dizkizue, edo... Bueno, a ber, musika klasikoan ez da gertatzen beste arlo batzutan bezala, jendeak ez dut ditzistu, gureak zoritxarrez ez dira izaunak. Baina bai, gure kontzertuetan egiten ditugu, orain dauzkagun azaroan daukagu kontzertu bat, eta hor Gasteizen, eta bueno, baitxe Euskadi Barsekin egin ditugun kontzertuak eta sartzen ditugu betik diskako piezak. Eta soinuen bidaiarekin, dauzkagun formatuarekin, arizko laukote eta tromboiarekin, badauzko 3 disketan. Beraz, sartzen ditugu pieza ezberdinak. Baina, betik apostua da, sorkuntza berri eta inguruko kompositoreen lana balioan jarri eta euren musika egiten dugu. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, dena prest dakat, ingotena da gatza pixka bota, eta hau listu dakau, ene martxan jartzeko. Desberdintasun bat, eltze askarrian sartzen badeu, hemen txin bihar badeu. Hemen zeatikan zu basuan azkenien ere xapu horriak eta gehiago murrizten dira eta hobeto gelditzen dira, baina ere ustez eta ni ustez iaia danan ustez. Zeatikan hemen, salda asko botatzezu, eta salda hori dena murrizten jutea, eta zapore konzentratzen juten dira. Baizik eta zu eltze askarrian iten baezu, ez tezu hainbeste salda bihar. Salda gutxio bota bihar da, salda asko botako bazen duen, hoi geldituko dena, sopa bat bezala. Orduan gutxi bota bihar da, eta horrek gutxi horrekin nahiko da, hoi gixatzeko. Horregatik beti mantxo eta evaporatzen jutean, urdana evaporatzen jutean enean, salda gehiago, eta sustantzia, eta orduan fundamentua sartzetxago barra. Bueno, hemen inberdeuna da, itxoin, esan dizuten bezala, honet desente tardatze egiten, eta ingo deuna da, lasai hemen egon, eta zituan gatoz, hau ja gixauta. Hemen txe, dana platera eratzeko dakau, hau gixatu zaigu, baino, Alberto eta ni pratu dugu pixatek, beitu, marmelada bezala eta xamurra geratu zaigu. Lepoko puxieta hori eharra da gixatzeko. Bueno, hau listo dakau, Alberto Gepuria, eman dio hemen dama, beitu, gurina, esnia, intxaur moskatua eta batzui hautza pixka bota dio, eta ni platera eratzeko pres nao. Alberto, zu tromboiak inazkuan, ze joko iguzu, ze... Venga, Johann Sebastian Bachen kantu eder bat joko izu. Vale, bikain, irrikitan entzuteko. Egon na. Ze ona, eskerrik asko etortzeatik, hori bat izan da zuen izatia. Eskerrik asko zeuei. Eta asko goxatu dugu, eta egia esan, tromboia, ze gauza hona da, ze soinu polita, Berezia da, bai. Berezia, oso berezia. Bueno, a ber, jendiak ikasi nahi badu, hemen, jendiai, nundik noa kaso inbertzaituzte, nundik... Kontau jendiai. Bueno, gure web horria dukagu, soinuaren bidaia, bai, eta gero, redes sozialetan, bai, Facebooken eta Instagramen, soinuaren bidaiaren bitartez, Euskadi Brassenen bitartez ere, egiten ditugun, gure ekitaldia, tailerrak, ikastaroak, kontzertuak, eta baitza gure bideoak, zuzeneko bideoak ere jartzen ditugu, jendeak disfrutatu dezan ere. Ona, badakizue, goxatu nahi bazue,
bertara jun, eta Alberto eta bere lantaldia irrikitan egongoa zuei erakusteko, eta goxatzeko elkarrekin, ezta? Hoixe da, hoixe da. Ba, hemen presil pikatu pixkatekin, gaurko errezeta, listo dakau. Hemen gelditzea gaur egun ikusten, eta hauxe jaten. Mi esker, gaurtaz batako Alberto. Eskerrik asko. Agur lagunak.